Arratsaldeon, Eneko Badiola naiz, eta GeoGebran nik diseinatu dudan liburua aurkeztuko deutzuet. Liburu honek hiru puntu nagusi daukoz, alde batetik funtzio linealak, bigarrenek funtzio kuadratikoak eta amaitzeko funtzioen interpretazioa. Orduan, lehenengotik hasiko gara. Funtzio linealak bi ariketa daude, eta lehenengoa. Ariketa honetan, ikasleei bi ekuazio ematen dizkiet, eta egin behar dutena da bakoitzaren zuzena irudikatu. Horretarako azaltzen da hemen parrafo honetan ekuazio bakoitzetik ia askatu behar dela, isari nahi ditugun balioak eman, eta honela zuzen bakoitzaren puntuak sortu. Hori guztia GeoGebran marraztuko dutenez, hemen ematen zaie zein den GeoGebraren esteka, eta salpen ez baldin bada guztiz ulertzen, hemen dago bideotxo bat, non ariketa hau pausoz pauson eginda dagoen. Behin eginda dagoela, hemen emaitza ageri da. Hau da, ikasleak honelako zerbait lortu beharko luke. Funtzio linealen bigarren ariketa. Kasu honetan, maldari eman zaio garrantzia, beraz, hemen behan aukera daukate birriztagailuen bitartez balio hauek aldatzeko, eta hemen esaten zaie, M bat denean, ze balio du triangeluak, zen batekoa da malda, M2 denean, M3 denean, eta bar. Berdina, baina M-ren balioak, hemen, negatiboak izan da. Ikaslea joango da aldaketa horiek egiten. Berdina hemen esaten da, n-ren balioak aldatuta. Ez dakit, aldatuko ditut pizkatxo bat ikusteko nola aldatzen den, eta hemen denean eta gero bukaeran hemen dituzte galdera batzuk. Orduan, egiten duen bitartean edo pizkatxo bat GeoGebrarekin pizkatxo bat jolastu ondoren, badituzte galdera hauek erantzuteko. Funtzio linealak amaituta, funtzio kuadratikoak. Funtzio kuadratikoak, M-ren ariketaren antzeko zerbait da. Kasu honetan, hemen daude hiru aldagai, eta hiru aldagai hauek aldatuta, ikasleek ikusiko dute, nola aldatzen den funtzioaren itxura. Eta, hemen dago muturraren koordenatuak zeintzu diren, funtzioaren itxura zein den, eta berdin. Hainbat galdera, bereek erantzuteko, galdera hauek erantzun daitezke, edo goiko GeoGebran jolastu eta gero, edo batera. Eta bukatzeko, funtzioen interpretazioa. Hemen bi ariketatxo daude, lehenengoa. Hemen eskuinean ikusten dira 6 ontzi desberdin, eta hemen daude 6 grafika.
ontziak lotu behar dira, ontzien itxura, forma, lotu behar da grafikekin. Beraz, grafikan alde batetik ikusten da hemen denbora, eta beste alde batetik hemen altuera edo ontzia likidoz betetzen ari den bitartean hartzen duen forma. Eta orduan ikasleak klika hartuko du hau eta dagokion tokian jarriko du. Behin guztia jarrita daudela zuzendu sakatu eta hemen ondo egonez gero agertuko litzateke irrifarrez dagoen aurpegi bat. Eta amaitzeko beste funtzio bat, beraiek funtzio hau begiratu eta galdera hauek erantzun behar dituzte. Eta hau izango litzateke nik prestatu dudan liburua.